dira, urte terdiko bide luzea izan da, desertuaren trabesia luzea, baino azkenian lortu dugu zabaltzea, edo utzi digute, edo erak nolabait eman digu zabaltzeko aukera, eta gaude gogotsu, noski, gogotsu, batez ere gogoarekin, berriz ere egiten ditugun ekitaldi guztiak eta ematen ditugun zerbitzu guztiak berreskuratzeko gogoz. Gaur antolatu duguna, printzipioz gaur osteguna izanik zabaltzen dugu eta gaueko aixiarekin zabaltzen dugu. Hasten gara zabaltzen, Kafe Antzokia zabaltzen dugu gaueko aixiarekin. Gaueko aixiarekin egin dugu ostegun ostiral eta larun bata, eta zabalduko dugu noski sarrera guztiak salduta daude eta ikusten dugu izugarrizko gogoa dagoela jendearen aldetik dantzan egiteko eta leheno aipatutako guzti horiek benetan harreman horiek berreskuratzeko, ez. Eta espero dugu gau eder bat izatea, jendeak pozik eta gustora eta benetan gogoan izango duen gau bat guk behintzat horrela izango dugu, ze guretzako garrantzitsua da lehenengo gau hau. 3 egun horietaz aparte gure beste zerbitzuak eta ere berreskuratuko ditugu, eta noski eguneko zerbitzuak, osari, bazkariak eta ostalaritza zerbitzuak ere datorren asteazkenetik aurrera jarriko ditugu abian. Eta gero kontzertuak daude, kontzertuak eta beste ekitaldiak. Kontzertuak diot, momentu honetan iragarrita daukagun lehenengoa kontzertu bat delako. 21ean badugu, hilaren 21ean Rudiger, baino badira hainbat jadanik gure web orrialdean iragarrita, eta edozein kasutan orain zabaltzearen konfirmazioarekin beste programatzeko eta programazio guztia nolabait azkartu egingo da. Aurreko urtean 25 urte beteak ditu Kafe Antzokiak eta bere proiektuak, eta aurten ospatu izan genuena, ospatu nahian edo ospatzeko prest gaude, 25 gehi bat, moduko bat egingo dugu, abenduak 15ean izaten da beti gure ospakizun eguna, nolabait zentrala, baino egunetan, hainbat hor inguruan egunetan zehar egingo ditugu. Oraindik iragarri ez ditugu, baino prestatzen gabiltzan hainbat ekitaldi eta horren inguruan egingo da programazio polit bat. Kafe Antzokiak Bilbori egiten dion ekarpena, eta ez bakarrik Bilboko euskaldunei, baizik eta Bilbo osoari, da euskal kultura eta atzerrikoak ere, baina kultura eta batez ere euskal kultura eta hizkuntza zentroan ipintzea. Zentroan geografikoki, baina baita ere mentalki. Hau da, horrek adierazten du euskeraz eta euskeratik abiatuta eta euskal pentsamendu batetik edo euskal espiritu batetik eta kulturatik abiatuta egin daitezkela horrelako proposamenak. Ez bakarrik proposamenak euskaldunentzako, guretzat muina direnak, baina baita ere Bilboko guztientzako eta Euskal Herriarentzako eta nazioarteko hainbat talde ekarri eta hainbat kultura ezberdin ezagutarazi. Eta hori garrantzitsua iruditzen zaigu. Beste alde batetik egiten du ere euskal kultura eta euskera eskuragarri izatea. Euskal hiztunak ez direnentzako ere eskuragarri izatea. Eta ikustea kalidadezko gauzak egiten ditugula eta beraiek ere harro sentitzea egin berean. Bilbotar askorentzako euskaldunak direnak, euskal hiztunak direnak eta ez direnak ere Bilbotik kanpo aipatzen dituztenen artean noski Kafe Antzokia beti izaten da lehenengoetako bat. Eta kanpora ateratzen direnean harro esaten dute Kafe Antzokia Bilbon dago.